bizikleta, garraio biderik osasungarriena eta iraunkorrena da. Zoazen tokira zoazela, distantzia fisikoa mantentzea eta erabateko askatasuna izatea ahalbidetzen dizu. Suspertu zure bizikleta, eragin pedalei zuregatik eta zure ingurukoengatik. Behar duzun bultzada emanen dizugu, 50 € arteko laguntzak bizikleta konpondu eta mantentzeko. Argibide gehiago, suspertuzurebizikleta.nafarroa.eus. Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.